Bueno, entzuten da bai, ez? Arratsalde on guztioi, eskerrik asko ikasturte politiko berri honetako lehenengo osoko bilkura honetara gerturatu ahal izateagatik. Herritar ordezkari guztiak hemen egoteko saiakera egin dugu, ez gaude denak, arratzoi bat edo besteagatik, baina bilkurari hasiera emango diogu. Lehenik eta behin, gai zerrendan aldaketa bat egitea proposatu nahi dut, izan ere Bart udaltalde politiko ezberdinetako adostasunarekin mozio bat erregistratu zen, eta hori horrela, 7. puntuan proposamen hori bozkatzea eta eztabaidatzea proposatzen dut. Ondoren 8. puntuan alkateen dekretuen berri ematea, eta 9. errego eta galderako ongi iruditzen bazaizue. Bai, aipatu nahi dut, pertsona batek eskatu didala hitz hartzea behin udalbatza bukatutakoan, udal ordezkari guztiak bertan gaudela, beraz, bukatzen dugunean errego eta galderak, mesedez eskun pertsona batek hitz hartzea eskatu duelako, eta hitza ematea ongi iruditzen bazaizue, emango digulako hitza. Beraz, gai zerrendaren aldaketa bozkatzea proposatzen dut, esan dudan neurrian, jaso duzu ondo idazkari jauna, mesez? Aldeko bozkak, hau batez onartuta. Bueno, ongi iruditzen bazaizue, eta gai zerrenda zehaztuta, eguneko aztergaiekin hasiko gara, idazkaritzatik udalkudeaketa batzordeko lehenengo puntuarekin hasiko gara, eta lehenengo puntua hiri autobus zerbitzua martxan jartzeko memoria onartzeko proposamena da. Honen harira, oroitu nahi dut, 2021ko ekainaren 24ean, hiri autobus zerbitzua martxan jartzeko espedienteari hasiera ematea erabaki zuela udalbatza honek. Espedientearen hasiera aldiz, 2024ko ekainaren 14ean alkate dekretu bidez eman zen. Dekretu honen arabera, Hondarribian bidaiarien garraio erregularreko zerbitzu publiko bat ezartzeko erabakiari jarraipena ematea agintzen da, baita azterketa batzorde bat sortzea ere. Batzorde horren lana justifikazio memoria bat idazte izango da, dagokion araubidea kontutan izan da. Hainbat sailetako teknikari eta udaltalde guztietako politikariak osatuta abiatzen da azterketa batzordea ekaina amaieran, eta udaran zehar 3 bilera burutu ditugu, non autobus zerbitzua martxan jartzeko hainbat gai jorratzen diren. Abuztuaren 14ean, burututako bileran, batzordeak proposatzen du proiektuaren memoria eta bideragarritasun ekonomikoari buruzko azterlana udalbatzari onarpenera proposatzea. Adierazi beharra dut, autobus zerbitzu bat ezartzea Hondarribiko udalaren eskumen eremuan, barnean sartzen dela, eta gainera titulartasun erreserbatuko jarduera ekonomiko gisa hartu behar dela. Naiz eta ez den nahitaezko zerbitzu bat Hondarribiaren tamainako herrientzat. Gogoratu 50.000 biztanletik gorako herrientzat nahitaezko zerbitzu bat dela, eta araubideak onartzen duela 50.000 biztanletik berako herriek beraiek hala erabakitzen badute zerbitzu hori martxan jartzea. Beraz, gure kasua, bigarren kasu hau litzateke. Eta titulartasun erreserbatuko jarduera ekonomiko bati buruz ari baldin bagara, behartuta gaude memoria batean jasotzera jarduera horren justifikazio soziala, juridikoa eta ekonomikoa. Eta nola ez, aurreikusitako garraio publikoko zerbitzu honek bideragarritasun ekonomiko finantzarioko irizpideei erantzun behar die, arau fiskalak edo aurrekontu diziplina inola ere arriskuan jarri gabe.
Honen aritik, azterketa batzordean jorratutakoen artean ondorengo gaiak jorratu ditugu. Alde batetik, lehen esan dudan bezala, justifikazio soziala, mugikortasun iraunkor, eraginkor eta inklusiboak betetzeko helburuak lortzera bideratutako garraio zerbitzu bat nahi dugu. Justifikazio juridikoari dagokionean, herritarren aldeko zuzeneko prestakzioak dakartzan zerbitzuaren tipologian kokatu nahi dugu hasierako zerbitzu honen ematea, hau da, autobus zerbitzua lehenengoz ematen dugunean, herritarren aldeko zuzeneko prestazio gisa jorratuko dugu, eta justifikazio ekonomikoari dagokionean landu den bideragarritasun azterlanaren arabera, lehen urterako aurreikus dezakegun zerbitzuaren kostua 406.000 euro ingurukoa izango litzateke. Eta aurreikusten da urtero 105% igoera izango duela. Gaur onarpenera ekarri dugun azterlanak autobusaren tarifak eta zerbitzua arautzeko proiektu bat ere ekarri behar du. Aurrerago ekarri behar du urrats hori. Uste dugu honetan Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzak plataforma egoki bat eskaintzen digula. Hondarribiko garraioa Gipuzkoako garraio sisteman integratzeko. Zerbitzuak, sareak eta tarifak koordinatuko dituelarik. Baina hau, udalbatzako bigarren puntuan eramango dugu bozkatzera. Bukatzeko aipatu nahi dut, kontu hartzailearen 23/2024 txostena ere jaso dugula, non autobus zerbitzua martxan jartzeak bete beharreko zer arauetan izango duen eragina agerian uzten duen. Hau da, aurrekontu egonkortasuna, gastu araua eta finantza iraunkortasunaren ikuspegitik izango duen eragina. Autobusarena zerbitzu defizitarioa da, eta zerbitzu hori ematea ez dago ikuspegi ekonomiko batetik justifikatuta. Bai aldiz, ikuspegi sozial batetik, noski. Zerbitzua martxan jartzeak, zerbitzu kontratua zeharkako kudeaketaren bidez, ez dio eragingo zor biziaren mugari. Epe luzean aldiz, bai eragin diezaioke udalaren finantza iraunkortasunari. Gastu arauari dagokionean, udalaren gainerako aldagaiak aurreko urtekoaren moduan mantenduko balira, zerbitzua martxan jartzeak ez luke bere horretan gastua araua urratuko. Baina aldiz, jakin badakigu, gainerako gastu guztiak ez direla finko mantentzen, izan ere, bai obrak eta bai zerbitzuak azkeneko urtean KPI-aren eraginagatik kostuak asko handitu dituenez, hartu behar dago ikuspegi orokor batetik. Beraz, gastu arauari dagokionean ere, zerbitzu hau onartzeak izan dezake gure aurrekontuetan eta gure ekonomian eragin nabarmen bat. Beraz, apustu bat da egiten ari garena Hondarribiko udaletik autobus zerbitzua martxan jartzeko, uste dugulako beharrezkoa dela, Hondarribiko hiriak beharrezkoa du garraio sistema publiko egoki bat izatea, eta gure zerbitzua lagungarri izango da baita ere, Hondarribitik aritzeaz aparte, Hondarribitik kanpora joan nahi duten pertsonentzako, bai Irunera edo eskualde honetatik kanpo Gipuzkoa mailan mugitu nahi dutenentzako, eragin berezia izango du, intermodalitatea ere jasotzen duelako. Ez dakit galderarik baduzuten. Bai, Gonzalo. Bai, Kalixa, zure da hitza. Bai, arratsaldeon guztioi. Bueno, zuk aipatutako azkeneko apustuaren aldetikan hasiko naiz. Nik uste dut, guk uste dugu apostu sendoa izan behar duela, ausarta, aipatu duzu alkatea, defizitarioa izango dela, zerbitzu hau, eta logikoa da, garraio publikoaren inguruan, badakigu ze gastuak dauden, minon udalak bere gain hartu beharko luke. Parte hartu dugu mai tekniko politikoan eta mai tekniko horretan aipatu genuen gure aldetikan ikusten genuela beharrezkoa zela 20 minutuko maiztasuna izatea zerbitzu honek. Herrigintzan gaudenok, nik uste dut askotan jartzen garela herritar bezala, eta herritar bezala pentsatzen badugu, gure aldetikan ikusten dugu
20 minutuko maiztasunarekin, agian gehiago erabiliko dela autobusaren zerbitzua. Gero ondorioak aterako ditugu, eta agian azten bagera 30 minutuko maiztasunarekin, agian ez ditugu datu hain onak ikusiko, ez? Gure aldetikan, mai tekniko-politikoan eta batzordean aipatu genuen bezala, eskatuko genuke buelta bat ematea eta pentsatzea berriro ere ea 20 minutuko maiztasuna eskaini dezakegun herritar guztiontzat. Gero, gure bozka aldekoa izango da, bino egia da, zuk aipatutako kontu hartzailearen txostenean, atentzioa deitu digula, edo eman digula, bigarren arloan kontu hartzaileak aipatzen duen, irizpide batzuk, ez? Irakurriko dut el informe de intervención del control financiero que hace el interventor. En la parte segunda, y voy a leer tal y como pone en el informe, en opinión del interventor, dentro del estudio de viabilidad existen una serie de limitaciones que han de ser consideradas. En el punto 1 pone: no existe una metodología definida para llevar a cabo el estudio, por ello no se conoce el itinerario realizado en el estudio para definir ciertos valores como datos de estructura de costes, etc. En el punto 2, no está suficientemente explicado el origen de los datos de los costes del servicio. Una explicación suficiente implicaría que cualquier persona media que leyera el estudio pudiera entender los datos considerados y llegar a los mismos datos siguiendo las explicaciones ofrecidas en el informe. Y en el último punto, el cálculo de los ingresos potenciales carece de metodología y no es una estimación obtenida a partir de métodos estadísticos, predictivos o similares. Además, en opinión del interventor, existen errores básicos como considerar que la distribución de viajes es homogénea durante toda la semana. Aipatu dudan bezala, guk alde bozkatuko dugu, bino egia da, txosten honek adierazten dula zenbait zalantzak edo, eta hau espedientaren hasiera da, jarraipen bat, eta aurrera behar dugu denon artean, horregatik guk alde egingo dugu, eta lehiaketara ateratzen denean, nik uste pleguak, igual beste estudio bat eskatu beharko dela, baina, simplemente esaten dugu, kontuan hartu beharreko txostena dela, eta begi honez ikusten dugula, azkeneko urtetan landutako espedientea jarraipena daukala, eta hortan lagungarri izango garela. Eskerrik asko. Besterik? Josu? Bai, keixo, artaldeon. Bueno, gure aldetikan gure bozka ere aldeko izango da. Ezin ezake beste modu bat izan. Naiz da postua izan bere tarteak, esas lagunas jurídicas, económicas que se han planteado, pero en todo caso la apuesta es una apuesta necesaria. No es un tema de ahora. Yo entro en el año 2007 en este ayuntamiento y las tres primeras reivindicaciones que planteamos fue el autobús, que la gente que de alguna forma tuviera una incidencia tuviera un piso garantizado y que Música Escolar se trasladara del sitio donde estaba. Bueno, yo creo que la primera, si están ahí en este momento hay 5 o 6 viviendas por parte del ayuntamiento para necesidades, Música Escolar donde está, y nos faltaba el autobús en este tema. Y parece ser que es el momento en el cual vamos a poner los primeros raíles al tema. Simplemente recordar que desde el 2007 al 2011, durante el gobierno de Maikabat y el PNV, se puso en funcionamiento, es decir, hubo un momento en el cual en Hondarribia solamente se conectaba la Marina y no había autobús por la parte de Baserritar. En ese momento se puso en funcionamiento Baserritar, en 2007. Es verdad que yo entonces decía que no era suficiente, pero bueno, al fin y al cabo la Diputación así lo estableció y así fue establecido. En aquel momento también había un problema, sobre todo la gente de caseríos, sobre todo el tema del traslado de gente necesitada, de gente mayor, sobre todo para el tema del ambulatorio, y se utilizaba el sistema de taxi. El sistema de taxi es el que se funcionaba. Hoy en día, a través de Bemendi, ese sistema está consolidado y en este momento funciona en esta cuestión.
En junio del 2021, el Ayuntamiento de Hondarribia dio un paso adelante para la puesta en marcha del servicio de autobús urbano con el inicio de expediente de municipalización que continuó con el estudio de viabilidad. En aquel momento, el Grupo Socialista presentó una moción donde se necesitaba la agilización de las gestiones con el fin de que para el año 2023 se pusiera en marcha el servicio de la ciudad. Finalmente, el 25 de junio del 2023 se pusiera en marcha el servicio de ciudad. Finalmente, el 25 de junio del 2024 se ha puesto en marcha esta comisión. Para los socialistas, el transporte urbano es un tema fundamental. La posibilidad de que todos los ciudadanos podamos movernos en medios colectivos favorece desde el punto de vista social y medioambiental la reducción de emisiones con emisiones mínimas. Somos partidarios de apostar por un servicio de coste reducido y con los beneficios de la tarjeta MUGI. Realizando la propuesta de aprobación de la memoria de la puesta en marcha del servicio de autobús urbano, hacemos dos consideraciones orientadas a manifestar que somos partidarios de establecer unos precios reducidos, además de que la permanencia sea la estancia sea de 20 minutos de los servicios y que en la tramitación se deberá de tener en cuenta algunas consideraciones técnicas. Y digo las consideraciones técnicas que ya lo ha mencionado por parte del Partido Nacionalista Vasco y que están en ese escrito por parte del lo que es no el secretario, sino que la parte financiera. Y en todo caso, somos partidarios de aprobar esta propuesta. Yo creo que Hondarribia, con este paso, es un paso decisivo. Yo creo que Hondarribia siempre el transporte, para nosotros, para mí, desde nuestro punto de vista, hay dos elementos fundamentales en este pueblo, que es el tema de la vivienda y el tema del transporte. La gente que sale a trabajar necesita un transporte público, no solamente a trabajar, sino incluso la gente mayor, porque, claro, llegamos a ciertas edades y nos quitan el carné y a ver cómo te mueves en la ciudad. Sí, que hay situaciones en las que la movilidad se establece. Entonces, yo creo que es fundamental. Por eso yo creo que, en su día nosotros también, aparte de todo esto, y lo digo aquí, en nuestro plan, incluso en el PETES de lo que es el Bidasoaldea, aparece un tercer elemento, que es el tema del TOP, o el transporte, el tranvía de Irún, y que de alguna forma nosotros, en fin, esa sería, por ejemplo, la siguiente cuestión que tendríamos que plantear. En cualquier caso, hoy, a lo que vamos, al tema del transporte, para nosotros nos parece un paso fundamental y que de alguna forma, esperemos que para finales de año, el año que viene, tengamos este autobús en marcha y, en todo caso, veremos el funcionamiento, lo que da y los tiempos en los que se desarrolla, pues, los iremos mejorando en la medida que los servicios se estén dando. Eskerrik asko. Eskerrik asko besterik, Garoa. Arratsalde on guztioi, EH Bildutik ere proposamen honen alde bozkatuko dugu. Guk ere ez daukagu inongo zalantzarikan beharrezkoa daukagula herri mailan autobusa, mikrobusa. Ulertzen dugu eta defizitario izango da, baina guk ulertzen dugu inbertsio bat dela, herritarrengan egiten den inbertsio bat, bereziki kontutan hartuta, autobusen erabiltzaile nagusienak ere emakumeak izaten direla, gazteak izaten direla, beraz honek albideratuko digu gure herriare, bi mailetan, bi alturatan daukagune herri honetan, konektibitatea handiagoa edukitzea, bereziki goikaldean bizi direnak eta zentrura joteko ere zerbitzu gehiagoki, baina baita ere institutura edo alde zaharreruntz. Nik uste guztio bat egiten degula teknikoki gehiago nahiko genukela. Nik ez 20 minutu, zergaitik ez 5 minuturo. Nik uste dut hori ere, nahi izatekotan gehiago nahiko genukela. Eta orduan EH Bildutik ere teknikoki gehiago nahiko genuke, baina ulertzen dugu, baldin bada proiektu bat, hanbeste urte daramana, 2 aldiz gutxinean errebisatu diana zenbakia proiektua behin eta berriz, astea badagokigula, eta hori da orain egin dana, ez da? Paperean zegoen horri, ja forma eman, eta behingoagatikan ere, udalbatzara ekarri, bai lehenengo puntu hau, eta bai bigarrena. Zeguk ulertzen dugu, alde batetik honek albideratuko digula, eta dago bere justifikazio soziala, baina baita ere bere justifikazio berdea, energetikoa edo ingurumenarekin zerikusia daukana. Azken finean gure herria oso dispertsatua dago, oso zabalean da, eta honek albideratuko digu bestelako komunikazio bat gure eskutan edukitzea. Beraz, teknikoki
gehiago nahiko genuke denok, baina errealistak izanik, iruditzen zaigu, lehenengo linea batekin hasi beharra dagola, gure herriaren izakeraren gatekan, autobus batek ezin du 30 minuturo berak 2 bueltak egin, 2 autobus behar ditugu, horregaitik ja goaz 406.000 eurotara, eskatzen digu inbertsio handi bat egitea honetan. Ordan, espero duguna da, gauza guzti hauen martxan jartzea, beste herri asko bezala, gero beste linea bat edukitzea, edo zentzu bakarrekoa ez izatea, beste alderare egitea, gehiago nahiko genuke, baina hasi beharra dago, eta uste dut gauzak ezin diala gehiago luzatzen utzi, ordan gure bozkare horregatik aldekoa izango da. Eskerrik asko. Bai, zuri. Nik ez daukat Josuk daukan memoria berdina 2007 eskeroztik, baina bai 2018 urtetik gogoratu nahi dut mugikortasun mailan gai honi buruz hitz egiten aritu ginela, lanketa bat ere egintzela eta bastanteko partekatua zen lanketa bat egintzela, baina ez legealdi hartan, ez 2019-23ko legegintzaldian, etzen autobus zerbitzua martxan jarri, etzen lortu autobus zerbitzurik martxan jartzea, eta orain aurkezten dugun proiektuarekin aldiz, ordu erdiroko maiztasun batekin arituko da lehen da biziko aldiz Iribarneko autobus zerbitzu bat Hondarribian martxan. Hau da, ezer ez egotetik, ohiko maiztasu batean Iribarnean garraio publikoan ibiltzeko aukera eskainiko da. Eta hori noski mugikortasun jasangarriaren kontzeptuarekin oso bat datorren proiektu bat da. Urtean aurre ikusten da 120.000 bidaia egingo direla egin den txostenaren arabera. Hau da, aurretik genituenak, baina 120.000 bidaia gehiago aurre ikusten da autobus zerbitzu publiko honekin egingo direla. Datuak nola eskuratu diren? Ez daukagunez aurretik zerbitzu bat martxan ezin genuen herriko datu objektibo batzuk eduki, baina bai egin direla beste herri batzuetako aldaerak, eta aldaera hoien arabera egin da Hondarribiko estimazio bat, noski, estimazio bat. Eta aurretik zegoen beste azterketa bat, baina askoz ere estimazio sakonagoa eta gure ustez errealistagoa den txosten bat egin da. Aurkezten den proiektu honetan, aurrekontu osoa 4 urtetako ikuspegi batetik 1.750.000 eurotik gorako aurre ikuspen bat dauka. Hau da, udal honetatik egingo duen konpromisoa oso nabarmena dela iruditzen zait, kopuru handietaz hitz egiten ari garelako. Eta kontu hartzailearen txostena aipatzen denean, noski, hitz egin behar dugu baita ere, kontu hartzaile, eta lehen esan dut, epe luzera begira, egonkortasun finantzarioaren ikuspegi batetik, badaudela zalantzak. Eta bere irizpenaren arabera, planteatu beharko litzake maiztasuna handitu baino, maiztasuna murriztea edo ordutegiak murriztea, eta hori da neurri batean ez duguna ikusten duguna da, ordutegi zabal batekin aukera ematea astelehenetik igandera autobus zerbitzua martxan egotea. Baina estimazioak dira, berriro ere errepikatuko dut, estimazioak dira. Lehen aipatu dugu, bilatzen den beste aberastasun bat ere intermodalitatearena da. Uste dut oso garrantzizkoa dela intermodalitatea sartzea kontzeptu honetan. Saiakera egiten da hainbat puntutan, ez puntu bakarrean, baizik hainbat puntutan beste herriekiko autobus zerbitzuekin elkar lotura izatea, eta ibilgailu partikularra ez erabiltzea ahalbidetzeko saiakera potente bat egitea aurre ikusten da. Beste aldagai bat landu dena ere da Gipuzkoako Foru Aldundiko arloko diputatuarekin hitz egitea.
garraio publikoaren arloko diputatuarekin hitz egitea. Eta elkarlanean herritarrentzat hobekuntza bat lantzea bilatu da. Foru diputatua, PSE-koa kasu honetan ere, sintonia honean agertu da egiten zen proposamenarekin. Gehiago gustatuko litzaigukela, Garoak esan duen bezala? Bai. Foru Aldundiari, udalari, gehiago gustatuko litzaigukela? Noski. Neri metroaren pareko zerbitzu bat izatea gustatuko litzaidake, hainbat lekutan 3 minuturoko maiztasunarekin, itxoin behar izatea inori etzaigulako gustatzen. Baina ditugun baliabideekin. Hondarribiko udala egiten ari den esfortzua rekonozitzekoa da. Aipatu da kontu hartzailearen txosten hori, eta uste dut hor oso nabarmen gelditzen dela egiten ari geren saiakera oso potentea dela. Baliabide berriak lortzeko gomendioa egiten du, hori ez da aipatu hemen, baina txosten horretan baliabide gehiago lortzeko gomendioa egiten du, iraunkortasunean zerbitzu honek bide izateko. Eta horretan jardun beharko dugu noski. Baina gauden momentuan autobus zerbitzu urbano bat eukitzea da lehen etxi duguna, martxan jarri nahi dugu, ez dugu gehiago atzeratu nahi, aipatu da, gure helburua izango litzake urte amaiera, urte hasiera artean, tramiteak egin behar diren tramiteen arabera, urte amaiera edo 2025ko urte hasieran herri mailako autobus zerbitzu bat martxan eukitzea da daukagun helburua. Eta horretarako martxan jarri behar dugu. Martxan gaude eta ahalbidetuko dugu, ez barimada abenduan, urtarrilan edo otsailean, hiri barneko autobus zerbitzu bat martxan izatea. Apustu sendoa daukagu. Eta bukatzeko esango du politikaren gauzak. Foru Aldundian gauza bat defendatzen den bitartean, hau da, Hondarribitik Irunera edo Hondarribitik Donostirako maiztasunak jaistea defendatu den bitartean, Hondarribiko udalean kontratazio hau egiterako garaian eskatzen dena da maiztasunak handitzea. Eta hori ez dago beste ulertzeko modurik politika gauzak direla baino. Beraz, nik transmititu nahi dudana da, Hondarribiko udaletik apustu sendoat egingo dela, eskertzekoa da urratxo honetan udaltalde guztien aldeko bozka izatea, horrek indar berritzen gaituelako proiektuarekin jarraitzeko, baina baita ere mahai gainean eduki behar dugu eta oso argi jarri behar dugu, badituela muga batzuk, zailtasun batzuk ere eragingo dituela, bereziki ekonomikoak diren zailtasunak, etorkizunera begira, eta horretarako bilatu beharko ditugula baliabide hau eten gabea izateko beharrezkoak diren formatoak. Eta noski, ez da itxile izango, abiatzen den honetan, etorkizunean egin daitezken hobekuntzak, datu zehatzak ditugunean noski, baloratu egingo dira datu guzti horiek, eta ezarri daitezken hobekuntza guztiak ezarriko direlaren konpromisoa adierazi nahi dut. Beraz, ongi iruditzen bazaizue, bozketara pasako gara. Aldeko bozkak, hau batez onartua. Eta honekin bigarren puntura pasako gara, lotura zuzena duen puntua da, eta puntu honetan Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzara atxikitzeko proposamena da eztabaidatuko duguna. Eta hau zer da, Hondarribiko hiribarneko autobus zerbitzua martxan jartzen dugunerako, lehen esan dudan bezala, lehengo puntuan aipatu dudan bezala, autobusaren tarifak eta zerbitzua arautzeko proiektu bat ere onartu behar ditugu nahita nahi ez. Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren ordezkariekin hainbat elkarrizketa izan ditugu eta partzuergo horretan sartzeko aukeraz jardun gara udal honetan. Gipuzkoako bidaiarien garraio zerbitzua hobetzeko saiakera erakunde publikoetatik Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritza sortu zen. Helburu nagusia Gipuzkoa osoan garraio eredu iraunkorreko sistema baten bidez integratzea izan zen.
besteak beste, zerbitzuak, sareak eta tarifak koordinatuta izan daitezen sustatu eta bultzatzea du xede. Garraioaren erabilera bultzatzea eta suspertzarekin batera, eta ziurrenik garrantzitsuena, erabiltzailearen eskura eskaintza hobea jartzea da helburua. Baina nola sar gaitezke Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritza honetan? Udalak eskaera egin behar du, eta gaur bozkatuko duguna izango da eskaera hori egitea, eta horretarako udalbatza honen gehiengo osoaren bozkak beharko ditugu. Behin eskaera egitea adosten baldin badugu, agintaritza horren batzar nagusian aztertu egingo da gure eskaera, eta batzar nagusi horrek erabakiko du egokia den, ala ez, partzuergo horretan sartzea Hondarribiko udala. Sartzea erabakitzen badute, espero dugu horrela izatea, ondoren onartu beharko ditugu partzuergoaren estatutuak, partzuergorako ordezkariak izendatu beharko ditugu, eta bar. Beraz, gaur proposatzen dena da, Gipuzkoako lurralde agintaritzara atxikitzeko eskaera luzatzea. Norbaitek zerbait esateko? Bai, lehen aipatu duzu esfortzuaren eta hasieran izango da esfortzu gehiago ekonomikoki, mugin sisteman edo ATGG sistema honetan sartzea, binon ere bai gauza honak ekarriko ditu, eta zuk esan duzun bezala, hau batez nik uste dut onartuko dugula, bonifikazioak eta tarifak eta lehen garoak aipatutako goiko auzoak lotzeko Irunekin adibidez, edo Donostiarekin adibidez, bonifikazio horien bidez, gehiago erabiliko dugula, uste dugu, eta zorionez beste pauso bat espediente honetan. Josu? Bai. Bueno, gure datikan A2, ¿está? Pero yo creo que el que nosotros de alguna forma formemos parte, formemos parte de la, y nos adhiramos a lo que es la propuesta de adhesión, hombre, esto nos comporta fundamentalmente en el sentido de que, pues los beneficios que pueda suponer todas las políticas que se están realizando por parte de la Diputación y por otros estamentos, en este caso, ¿no? Las políticas de alguna forma y las intenciones en política de transporte que se están introduciendo. Por ejemplo, la posible implantación de la mejora de la gratuidad para personas de menos de 12 años. Es decir, hay políticas que de alguna forma se están estableciendo a nivel global, porque al final el transporte, como he dicho antes, es un elemento fundamental en el sentido de que las personas cada vez que trabajan, en este caso, pues se desplazan a las ciudades y requieren de el coste el mínimo posible, y incluso también las personas de edad, para poderse mover, pues que no supongan un perjuicio importante para el bolsillo. Yo creo que estas políticas que se están marcando por parte, en este caso, tanto de la Diputación como de otras instituciones, en este caso el Gobierno de España, pues al final nosotros también, de alguna forma, nos podemos sentir beneficiados, más allá de que nosotros también hagamos nuestros propios precios y políticas. Por lo tanto, yo creo que estamos abocados a esta política de solidaridad en este momento con los ciudadanos, y yo creo que el que estemos en esta cadena, pues lo que aporta son beneficios, es decir, fundamentalmente beneficios, porque pues evidentemente es una cuestión, el tema del transporte y la movilidad es un elemento esencial en la vida de los ciudadanos, que pues que de alguna forma el transporte, no solamente incluso desde el punto de vista económico, sino incluso desde el punto de vista medioambiental, porque se está demostrando que que este mundo, si no lo ponemos remedio, pues igual al final pues lo tenemos igual, todo lo que estamos haciendo pues se va en perjuicio. Por lo tanto, yo creo que estamos en la buena dirección y por lo tanto nosotros estamos de acuerdo con entrar, en este caso, formar parte de lo que es la propuesta de adhesión a la utilización territorial del transporte de Guipúzcoa. Garoa? Bai, gure aldetik ere, zalantzarik ez finean garraio publikoako eskaintza bat egin nahi baldin badegu, ezin degula islatuta geratu Hondarribia eta mugi sisteman sartu behar garela. Eta mahai gainean jarri nahiko genukena ez bakarrikan tarifa aukerengatik, baizik eta azken finean garraio agintaritzak dauka garraio publikoaren inguruko jakintza.
eta bertan bestelako herrien esperientzetaz ere ikasi halko dugulako, bertan ere proiektuak aurrera eramaten direlako, eta beraz horrek saretuta horrelako erronka baten aurrean egitea, iruditzen zaigulako ere, interesgarriagoa dela, azken finean mundu honetan bakarrik ibiltzea baino hobeto delako eskutik bidea egitea. Beraz, alderdi horretatik, gure aldetik ere ados. Eskerrik asko, bozketara pasako gara beraz. Aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eta ondorengo 3 puntuak pertsonal saileko gaiak izango dira. 3. 2024ko soldata igoerari buruzkoa. Jakingo duzuen bezala, administrazio publikoko langileen soldata igoerak estatuko aurrekontuen legean arautzen dira normalean. Eta 2024ko ekitaldiari dagokionean, estatuko aurrekontuak prorrogatu egin ziren heinean, soldaten eguneratze hau errege dekretu baten bitartez arautu zen ekaina amaieran. Zentzu honetan, Eudelek ere ekaina amaieran informazio zirkular bat bidali zuen udal guztiei, ordainsariei dagokienean egon zitezken interpretazioak argitze aldera, eta horrela aipatutako dekretuko 6. puntuan jasotzen denaren arabera eta Eudelen irizpideen arabera, gaurkoan proposatzen duguna da, alde batetik udaleko funtzionarien ordainsarietan eta lan kontratuko langileen soldatetan 2% igoera onartzea urtarrilak bateko atzera eraginkortasun efektuarekin, korporazioko kideen eta behin-behineko langileen soldata mailak 2%an igotzea, eta azkenik, INEren urteko datuak publikatzen direnean, beste 0,5%ko igoera bat aplikatzea, 2024ko urtarrilaren bateko atzera eraginkortasunarekin, baldin eta 2022, 2023 eta 2024ko KPI-aren aldaketa baturak urte horietako KPI-aren igoera metatua gainditzen baldin badu. Ulertu da? Bai. Takit kalderarik badu zuen. Josu? Garoa? Bueno, beraz, bozketara pasako gara. Aldeko bozkak. Aho batez onartua. 4. puntua, aldiz, 2024ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena da. Gaur proposatzen dena da, hori lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoaren bereziki eguneraketa bat. Aldaketa hauen arrazoiak ezberdinak dira, baina bilatzen duten helburuak giza baliabideak modu egokian kudeatu eta antolatzea da. Hau da, gaur egun lanean dauden langileak eta plantilla organikoak zein lanpostuen zerrendan jasotzen direnak erlazio zuzenago bat izatea. Urratsak ematen ari gara. Aipatzen nuen arrazoiak ezberdinak direla, izan ere gutxienez 3 aldaigai ezberdinetatik jorratu da lanketa proposamen hau. Alde batetik, lan arloko 75/2024 epaia ikusita, non udal honetan 2017tik azpikontratatu bezala lanean aritu den langile baten erreklamazioa onartzen duen eta langilearen legezkanpoko lagapena izan dela aitortzen duen, langileak udal langile izatea ere lehenesten duela idatzirik jaso dugu eta ingurumen teknikariaren plaza sortzea proposatzen da. Beste alde batetik, Eusko Jaurlaritzatik ekainean jasotako idatzi bat kontutan hartuta, hainbat lanposturen eskakizunak eguneratu egin dira, hala nola lanpostuan sartzeko titulu eskarei dagokienak, sail batetik bestera mugitzekoak, adibidezela ulertzeko gure lanpostuen zerrendan lizentziatura zen jasotzen zena eta proposatzen dutena da lizentziatura eta gradu titulua ahalbidetu behar direla eta horrelako eguneraketa batzuk dira. Eta aurretik zeuden lanpostu batzuren egokitzea izango litzateke 3. arloa.
Alde batetik, administrazio, kontratazio eta erosketa negozioa buruaren kasuan, idazkaritzako administrari plaza izatera pasako da, gaur egun betetzen dituen eskakizunetara azken finean, eta gainerako administrarien lan baldintza baliakideak izango ditu plaza honek. Eta bestaldetik, udaltzaingoan bazeuden bi kudeaketa laguntzaile plaza, inoiz bete ez zirenak, eta horiek desegin eta udaltzaingorako bi administrari plaza sortzea proposatzen da. Oinarrizko administrazio unitateei dagozkien baldintza berak izango dituztelarik. Espero dugu, lehenbailen horiek ere betetzeko aukera izatea. Ez dakit galderarik baduzuen. Bai, Kalixa? Bai, eskerrik asko. Bueno, beste RPT-aren beste moldaketa bat eta begionez ikusten dugu. 2022tik hasitako zenbait prozesun inguruan ondorioak dire. Eta zer baino lehen txalotu pertsonal sailaren lana, azkeneko 2 urtetan batez ere ari direlako eta emaitzak hemen daude, ezta. Ondo aipatu duzu ze aldaketak dauden RPT honetan, binon, bai azpimarratu nahiko genuke mugikortasun, ingurumen teknikariaren inguruan, epaien baten sententzia dela medio, sortzen da postu hau beharrezkoa. Azkeneko 8 urtetan, 10 urtetan lan asko egin da udaletxe honetan mugikortasun arloan, naizta ingurumen sailan barnenego. Eta, kasu honetan, langile honen profesionaltasuna, jarrera, langile fina dela, txalotzekoa dela. Batzordean galdetu genitun zenbait zalantzak mailaren inguruan, taldearen inguruan, eta teknikoki saldu ziguten genitun zalantzak. Eta, erabakia teknikoen baldintzak edo oinarrituta, logikoa denez, gure aldetikan aurrera. Eta, jarraitu dezagun langile gehiago ekartzen udaletxera, eta horrela makinariak hobeto funtzionatuko du denontzat. Eskerrik asko. Besterik, Josu? Bai, yo igual pongo la nota discordante. Bueno, yo, en principio, no voy a criticar las 3 cuestiones que se han planteado aquí en concreto, sino que de alguna forma voy a plantear algunas lagunas, ausencias que veo yo en lo que es el trabajo por parte del Departamento de Personal y las políticas que se están llevando. Pues bien, el plan de estabilización es una de las cuestiones más importantes que este ayuntamiento, y en concreto el antiguo equipo de gobierno, a la hora de hacerlo, ha realizado la eliminación de la interinidad en las actuales plantillas. Sabemos todos que es un tema que está ahí y que de alguna forma, apareció la Comunidad Económica Europea plantea el tema de la interinidad y este ayuntamiento se puso a trabajar esta cuestión. Se han realizado varios exámenes de diferentes con los tribunales correspondientes y al día de hoy por mi parte, no tengo ningún conocimiento pormenorizado más allá de los decretos. Los decretos se está sacando lo que de alguna forma se está realizando, pero no hay una explicación. Yo he hecho en falta una explicación en la Comisión de Personal, una explicación pormenorizada de la situación. Lo he hecho en falta. Yo siempre lo he dicho, que de alguna forma a veces, en las cosas, en la política, en temas de personal, más allá de decir, tienes la información en tal sitio, no. Hay que explicar, sobre todo cuando estás en una comisión, en un equipo de trabajo, en este caso en el ayuntamiento, con el resto de los concejales, tener, compatibilizar o, en todo caso, consensuar ciertas cuestiones, que yo creo que, por mi parte, encuentro ausencias importantes. Se tiene conocimiento de las diferentes reclamaciones y recursos presentados en algunos casos bastante preocupantes, las bases tomadas, sobre todo en el tema de la Guardia Municipal. Yo creo que en la Guardia Municipal hay una serie de recursos que se han presentado, hay gente que ha presentado unos recursos y en algún caso hay 2 cesiones el mes de noviembre en el cual, desde mi punto de vista, todavía no había una explicación. Y lo siento, tengo que decirlo así. Se tiene conocimiento que en el Departamento de Euskera también ha habido un problema. En este momento, en el Departamento de Euskera, con todo el tema de lo que es el plan de estabilización, se ha encontrado con que el responsable, en este caso, se va a tener que jubilar porque se encuentra con que va a tener dificultades incluso de la permanencia de su puesto de trabajo.
El tema del archivero está ahí. El archivero es una subcontrata que se está realizando y no tenemos no hay una licitación en este sentido. El tema de la biblioteca, pues la biblioteca está también ahí, el bibliotecario viene de una bolsa, pero, en fin, no sé si de alguna forma en algún momento se piensa sacar la plaza. Sobre la evaluación de puestos de trabajo. En este ayuntamiento se dijo por parte del equipo de gobierno de que uno de los objetivos fundamentales era el plan de la valoración de puestos de trabajo de todos los puestos del ayuntamiento. Al día de hoy nos encontramos con que ha habido dos propuestas y las dos han quedado desiertas. Y yo no sé, ya llevamos para el segundo año y no sé si de alguna forma en qué momento se va a poder pues plantear el tema de la valoración del puesto de trabajo y, claro, y el tema de la retroactividad. Porque, claro, nos encontramos con que cada año que pasa, cada tiempo que pasa, aunque tú luego le hagas la valoración, la retroactividad, pues si no hay un compromiso por parte del equipo de gobierno de reconocerlo, pues no se va a dar el caso. Sobre el tema de ciertas plazas, a ver, hay un anuncio, hubo un anuncio sobre el tema de sacar sacar por parte del Lanbide, de sacar 8 plazas de promoción de empleo en Lanbide, Servicio de Vasco de Empleo. 8 plazas que van pues desde 2 electricistas, una administrativa de Departamento de Juventud, administrador de servicios generales, técnicos de medios departamento de euskera, dinamización de técnico de medio técnico y un técnico de medio ambiente, servicios técnicos. Entonces, a ver, yo lo que voy es, esta cuestión, cuando el Lanbide de alguna forma establece un tipo de ayudas para el tema de plazas, para el tema del desempleo, normalmente digo, no, es decir, eran plazas que fundamentalmente iban orientadas a sectores, no tanto del ayuntamiento, sino sectores sociales de este municipio en el cual tuvieran dificultades de empleo. Es decir, aquí se ha dado, por ejemplo, limpiezas del litoral, gente que de alguna forma, después de ciertas edades, hoy me están mirando el censo y, por ejemplo, el paro de Hondarribia, que es en torno al 7%, pues más del 70% de la gente son de personas de más de 45 y 50 años. Entonces, a esos colectivos se le iba dirigido un dinero todos los años por parte de Lanbide y el ayuntamiento ponía otra aportación y hacía. Y en este sentido yo lo que veo es una ausencia y de alguna forma pues una falta de sensibilidad. Lo siento de decirlo. Se va a cubrir elementos estructurales por parte del ayuntamiento, pero de cara a la ciudadanía esas situaciones, perdona, es así, perdona. Y es mi opinión. Bueno, luego lo explicas. Entonces, ese es un poco lo que yo estaba planteando. Y yo, ante esto, pues bueno, yo creo que la cuestión es, yo no voy a decir, en las cuestiones que se han planteado, evidentemente, yo no voy a votar en contra, pues me voy a abstener, porque de alguna forma no encuentro pues, una cierta explicación consensuada, una explicación, de alguna forma, en el tiempo, sobre las políticas que de alguna forma hay que llevarlas. Y ahí están. Hay cuestiones que en este momento están en el tintero, están en este ayuntamiento, pero que yo en la comisión de personal todavía no las he percibido. Sí, el decreto, sale un decreto diciendo, pero no. Por lo tanto, yo lo siento, pero soy ciertamente algo crítico con las cosas que se están haciendo. No voy a votar en contra porque también tengo que reconocer el valor que tiene, por ejemplo, de que de alguna forma se estabilice una plaza de una persona que ha tenido que hacer un juicio pues en contra de la empresa y bueno, y con sus lagunas y tal. Me parece que no puedo votar en contra de esa estabilización o de personas que de alguna forma desde el punto de vista administrativo van a tener otros puestos. No lo puedo hacer. Pero en cualquier caso tengo que manifestar mi posición crítica de las cosas que se están realizando porque hay cierta falta de transparencia en el tema de personal. Eskerrik asko, besterik. Bai, gure aldetik aipatu den bezala, gaur ekartzen dena da plantilla organikoa, urtero onartu beharrekoa, eta beste kontu bada egonkortze prozesua martxan dagoena. Ordan gutxinean bi kanaletatik lantzen ari da pertsonalaren gaia. Guk argi ikusten duguna da eguneraketa honetan egiten dena da etxean orden pixka bat jarri. Ordena, urtetan esan den bezala, izendapen egokiak, eskalak, jarri gutxinean minus egoera batetik 0 batean goazen jartzera zerrenda ondo, eta egonkortze prozesua bideratzen ari den bitartean,
berrikuntza batzuk eman dira, berrikuntza batzuk borondatez, hanbeste urte ondoren berrikuntza berdintasun teknikariarena bezala, hanbeste urte behar izan direna, zerrenda honetan berdintasun teknikari bat agertzeko, beste langile batena juiziora joan behar izan duena, udal langilea dela ere errekonozitzeko, eta kontua da lista oso luzea dela, eta hemen aurrean baditugu batzuk. Ordan, daukaguna da, erronka oso handiak udaletik eraman beharrekoak, baina urteetan ez da inbertitu pertsonengan, ez da inbertitu udal langileengoan, ordan orain, ordena jartzen ari da plantilla organiko honekin, baina argi dago behar degula eraman nahi ditugun politika guzti horietarako, izan mugikortasunean, kirolean, etxez-etxeko zerbitzuan, parte hartzean, energian, guztian behar dugu langilegoak. Denean, ze ditugu erronka oso handiak, kriston lana burutzen ari dira, eta baita ere pertsonal sailan seguru nago gehiago nahiko luketela, baina ez daude baliabiderik. Eta algarena egiten ari garena da, bateratzen diren aukera horietatikan, lanbiderena bezala, momentuko aukerekin erantzun, baina noski ez da nahi deguna, nahiko genukena da, plantilla organikoa, hurrengo urtekoan, 2025, 2026koan, asko ze plaza gehiago egotea. Baina gure aldetik, eta oraingoz esaten duena, eguneraketa horretan eta egon diren berrikuntzei, gure bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko, argipen batzuk ematea behartu nau Josuren interbentzioak zalantzari gabe. Lehenik eta behin Josu, esan beharra daukat, ekartzen denean puntu bat gai ordenean, berez puntu horri buruz eztabaidatzeko ekartzen dela puntua, eta zuk nahasten dituzu puntu horren barruan 15 gauza ezberdin. Badakigu horretan espezialista zarela eta gustatzen zaizula dena nahastea, baina ez da kontua hori. Gaur ekartzen genuena zen lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoaren eguneratze baten proposamena, esan dudan bezala hasieran, garbiago ulertzeko asmoarekin egiten dugulako udalean lanean dauden langileak eta lanpostuen zerrendan berez horrela jasoa beharko luketen langileen zerrenda eta lan baldintzak. Eta zuk nahazte dituzu beste 11 gauzekin. Egonkortze prozesua, Josu, egonkortze prozesuaren inguruan eskatu duzu bilera bat monografikoa horri buruzkoa aurreko ostegunean izandako bileran eta prestatzen ari ginen datorren ostegunean hontan udalbatza genuelako zure eskariari erantzuteko datorren ostegunerako egonkortze prozesuen inguruko informazio osoa jaso eta transmititzea. Zuk eskatu eta astebete 2 astean kasu honetan bagenuelako udalbatza lantzen ari gara informazio horren transmisioa. Beharra daukasunean zerbait planteatzeko erantzuten zaizu eta momentuan ezin baldin bada ahalik eta lasterren erantzuten zaizu eta egonkortze prozesuarekin horretan lanean ari da zaila. Noski, Kristoren lan volumenarekin zuk aipatu duzun bezala eta uste dut inorentzat ez dela harritzekoa izango, egonkortze prozesua azkenean oposaketa baten alderaketa duen prozesu bada eta oposaketa prozesuetan helegiteak egotea ohikoa da, arrunta da, lehendik egon dira udal honetan, beste administrazioetan ere egoten dira, eta horien lanketan gaude eta epemuga da abenduak 31 izendapen guztiak eginak egotea. Eta hori publikoa da, hori udalbatza honetan esan da 1000 aldiz eta gaude lanean prozesu horiek amaierara eramateko. Nahi duzula argipen gehiago momentu honetan zegoeratan gauden? Emango zaizu eta horretan lanean gaude emateko jasotzeko prozesu bakoitza bere xehetasun guztiarekin zegoeratan dagoen adierazteko. Gardentasun falta dagoela aipatzea prozesua publikoa izan denean aurreko legealditik ere badator eta hemen hainbat aldiz hitz egin dugunean prozesu horri buruz eta bukaerara eramaten ari garen honetan, hombre, mingarri xamarra badela aipatuko nuke. Baina eske egonkortze prozesuarekin
lotu dituzu artxibariaren liburutegiko kasua, lanpostuen balorazioaren gaia, egiten duzu denakin naste borraste bat izugarria, Josu. Bueno, segurazki nahitaz, baina egiten duzu kriston naste borrastea. Eta esan beharra daukat ere, egonkortze prozesua dela gauza bat, hor badaudela 41 lanpostu egonkortze prozesuan daudenak, epemuga batzu ja ebatzi dira, beste abenduak 31 arteko epemuga daukagula, eta horretan buru belarri lanean gabiltzala, 41 lanpostu, Josu. Eta gero badaude beste gauza batzuk, lanpostuen zerrenda honetan, aztertu ezkero, ikusiko direla, lanpostu batzuk utxik daudenak, beste batzuk interino bitartez beteta daudena, edo aldi baterako tasunaren kontratuen bitartez beteta daudela, eta horretarako onartu genuen udalbatza honetan ere 3 urteko lanpostuen deialdi publiko bat egiteko 25 lanpostu gehiago oposaketa prozesuak burutzea. Eta hori ere publikoa da, Josu, hemen eztabaidatu genuen. Eta hor, ja deialdi bat, administrarien deialdia adibidez, ja egin da, ibilbide horretan. Kriston lanketa du. Baina, esatea ez dugula ezagutzen, edo ez dela ezagutzen, deialdia egina dago, publikatua dago. Etorriko dire, artxibariaren deialdia ere etorriko da, ondoren liburutegiko arduradunaren deialdia etorriko da, baina gauzak urratsez urrats, eta horregatik lehen esan dut, gaurkoa urrats bat gehiago dela. Ez da azkena izango. Lanpostuen balorazioari dagokionean, abendurako aurreikusten dugu, beste urrats bat gehiago eman beharko dugula, emango dugula, horretan lanean gaudelako. Baina esatea aipatu direnak, eta gero naste borreste horretan, lanpostuen balorazioari buruz aritu zara. Hau da, kontratatu behartzen zerbitzu bat lanpostuen balorazio objektibo bat egiteko. Eta bai, esan duzu, ez gaude geldirik, 2 aldiz eginda deialdia. Eta gauza bategatik eta bestegatik, desertu gelditu da. Gustatuko litzaidake niri noski lehenengo deialditik esleitzea lanpostuen balorazio hori egingo zuen enpresa eta ja lanean egotea eta aurreratzea lehen bailen. Baina desertu gelditu da. Hori da gure sistemak dauzkan bermeen araberako gabezietako bat. Eta 3. egingo dugu, saiakera egingo dugu, urtean maiera baino lehenagotik lanpostuen balorazioarekin lanean jartzeko. Hori da gure konpromisoa, baina esatea badakizun hori, hau da, prozesua martxan egondu dela, 2 bider jarri behar izan dela martxan, horrek suposatzen duen guztiarekin, eta nolabait ez dugula ezagutzen, ezagutzen duzu. Hemen oso ongi aipatu duzun bezala. Eta 3. ez dakizen bagarren aldagaia aipatu duzuna, sustapeneko lanpostuen gaia. Jo, Josu, egin dugu saiakera bat izugarria, sustapeneko kontratazio horiek egiteko ahalik eta modu zabalenean ez lanpostu estrukturalak betetzeko noski, zuk esan duzun bezala. Ez, enplegarritasuna handitzeko saiakera bat egin dugu. Eta denak sail batean kokatu beharrean, orain arte bezala zuk esan duzu mendien garbiketa eta egin ditugu brigadarako lanpostu batzuk, administrazio ikuspegiko beste lanpostu batzuk, teknikari ikuspegiko beste lanpostu batzuk, egin dugu zabaltzeko nahi batekin Hondarbian egon daitezken langabetuek sarbidea eduki dezaten lanpostu batetarako. Eta hori nabaria da ikusten denean zabaltasunarekin egin dugun deialdi horretako hautagaitza eskaera. Eta berriro esango dut, puntua hala ere, 4. puntu hau, 2024ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzeari buruzko gaia zen. Ongi baderitzozue, bozkatuko dugu, zer beste... Baina puntuari buruz? Ez, Josu, ez, puntuari buruz? Derecho a replika da, lanpostu... Josu, no, Josu, no, Josu.
Josu, la réplica es sobre el punto del orden del día. La réplica réplica siempre es sobre las manifestaciones tuyas respecto a lo que yo he dicho. Josu. Bueno, si no me lo dejas, pues ya está, ¿vale? Esan dizut, gaia, eztabaida gaia daukaguna dela hemen puntuan hitz egiten dena. Eta zuk, atera dituzun beste ez daki zenbat gai hoien aurrean, erantzun bat eman dizut. Baina eztabaida gaia, hitz egiteko dugun eztabaida gaia da, aztergaian daukagun puntua. Horren inguruan nahi duzu esan zerbait? El derecho a réplica es sobre lo que tú has comentado, que yo no estoy de acuerdo con lo que tú has manifestado y punto. Ahora me dices que no viene al caso esa parte de la réplica, sino viene al caso de la réplica en cuanto al tema. Pues no, pues ya está, pues no hablo y punto. Eskerrik asko. Bozketara pasako gara beraz, aldeko bozkak? Aurkakoak? Abstentzioak? Gehiengo onartua. Bosgarren puntera pasako gera, udalangile baten bigarren jardueraren bateragarritasuna aitortzea dagokiona da, eta jakingo duzuen bezala, udal kontu hartzaile berria daukagu Hondarribiko udalean abuztu hasieratik, eta langile honek idatzi bat erregistratu zuen udalean egiten duen lana bateragarri egitea EHUn egiten duen jardun murriztuko lan batekin. Kontutan izan da, administrazio orokorreko teknikariak eginiko txostenean bateragarritasun aitorpena baimentzeko baldintzak betetzen direla aipatzen dela, eta osoko bilkura dela aitorpen hori erabakitzeko organoa proposatzen dugu kontu hartzaile jaunaren bigarren jardueraren bateragarritasuna aitortzea. Zalantzarik edo galderarik? Bozkatuko dugu beraz, aldeko bozkak, aho batez onartua. Pasako gara 6. puntura, kontuen batzorde berezitik datorrena, eta 18/2024 zenbakiko kreditu gehigarrien aldaketa onartzeko proposamena da. Proposamen hau dator urtean zehar gertatu diren bi aurreikusi ezin zitezkeen gertakariren ondorioz, eta horiek aurrekontuaren kreditu gehigarri bat egin beharrean aurkitzen gara. Alde batetik, martxoan Jaizkibel mendiaren galean gertaturiko luiziaren ondorioa da. Jakingo duzuen bezala, mendi magalean gertatutako erorikoak farolako bidea estali zuen eta bidea itxita geratu behar izan zen. Gipuzkoako Foru Aldundiak urgentzia sartu zituen lanak burutzeko ardura. Udalarekin horrela akordatuta. Honela, hegala egonkortu eta errepidearen irekiera ahalbidetuko da abuztura arte iraun dituzten lan horietan. Egindako lanen kopuru osoa ia 870.000 eurokoa da, eta Foru Aldunditik hitzarmen bat proposatzen digute lanen finantzazioa erdibana egiteko. Bestalde batetik, Santelmo gazteluaren erosketari dagokionez erreklamazio bat izan zen saltzailearen aldetik, bere garaian, eta saltzaileak kudeaketa gastu batzuk jaso behar zirela eskatu zizkion Hondarribiko udalari. Udaletik egin zen irakurketaren arabera, etzen kudeaketa gastu horiek etziren gastu horiek ordaindu behar, eta saltzaileak gure ezezkoaren edo udalaren ezezkoaren aurrean epaitegietara jo zuen. Irailaren 6an jaso zen epaia, eta epai horren arabera Hondarribiko udalak kudeaketa gastuak ordaintzera behartzen du, eta gastu horiek 105.000 eurotan baloratzen dira. Beraz, bi kontzeptu hauei aurre egiteko, 539.582,29 euroko kreditu gehigarrien aldaketa proposatzen da, eta aldaketa hau altxortegi gerakinetik finantzatuko da. Ez dakit zalantzarik edo galderarik badagoen. Bozketara pasa gaitezke. Aldeko bozkak.
aho batez onartuta. 7. puntua aipatu dugu 4 udal taldeek, Ahotsanitz, EAJ, Alderdi Sozialista eta EH Bilduk proposatutako mozio bat dela, eta eskertuko nuke horren irakurketa uste dut Aitzolek egingo duela. Aitzol, zure da hitza. Bueno, arratsalde on guztiei. Eta, lehenik eta behin irakurriko dizuete 4 alderdien izenean, erregistratu dugun proposamena, eta ondoren, behin guztia irakurrita, 2 ñabardura txiki egitea gustatuko litzaidake. Honelaxe dio proposamenak. Hondarribiko alkate, zinegotzi, udal funtzionarioak haien karguetan birjartzeko proposamena. Gaur iraiak 26, Hondarribiko udaleko alderdi guztien izenean, Ahotsanitz, EAJ, PSE eta EH Bildurenean, udalbatza honetarako proposamena erregistratu dugu. 1926ko uztailaren 18an, armadaren zati batek, Espainiako gizartearen sektore atzerako hienek lagunduta, Errepublikako gobernu legitimoaren aurkako estatu kolpea eragin zuen. Defentsa nazionalerako batzordea deiturikoaren 108 dekretuaren bidez, 1931ko apirilean demokratikoki hautatutako alkateak eta zinegotziak eta udalangileak beren kargutik baztertu zituzten. 2022an onartu zen memoria demokratikoaren legeak diktaduraren biktima guztiak aitortzeko eta omentzeko ateak irekitzen ditu. Eta Hondarribiko udalak bat egin nahi du kolpe militarraren, gerraren eta diktaduraren biktima guztien oroimen eta omenaldi horrekin. Horregatik guztiagatik, Hondarribiko udalak aho batez proposatu nahi du. Bat, Hondarribiko alkate karguan Manuel Kanoura Hernandorena eta Ramon Pérez Perek jaunak berriz jartzea, herritaren borondatearen adierazgarri aukeratuak, Hondarribiko alkate gisa, eta udalaktetan horrela jasota gera dadila. 2. Demokratikoki hautatutako zinegotzien karguan, Floro Izagirre Agirrezabal, Juan Garmendia Iriazabal, Enrique Berrotaran Sagarzazu, Ángel Urrutia Zuzuarregi, Pedro Alkain Berrotaran, Anselmo Salaberria Pikabea, Pedro García Ortiz, Juan Tellería Larrea eta Juan José Petit hori jaunak birjartzea udalaktetan horrela jasota gera dadila. Eta 3. Honako udal funtzionario hauen aurka kolpistek eta haien aldekoek hartutako zigorrak kentzea eta inolako ondoriorik gabe uztea. Ángel Tellería Zumalakarregi, Jose Miguel Etxaniz Arruti, Arturo Hernández San Martín, Cándido Ostolaza Garate, Antonio Bernedo Fernández, Luis Tellería Larrea, Alberto Lasa Badiola, Jesús Zubeldia Garaño, Martín Goicoechea Loidi, Francisco Sagrado Zubiaga, Antonio Tobalina Pérez, Juan Tolosa Zarain, Jesús Sagrado Azurmendi, Ramón Kanpandegi Sagarzazu, Francisco Lápiz Kanpandegi eta Kaio Lasa Zala. Udalaktetan horrela jasota gera dadila. Hondarribian 2024ko irailaren 25. Audio proposamenak. Eta, esateko dagona, ez banagoker, Euskal Herrian lehenengo, udalerria izango gara biktima hauei, alkate zinegotzi eta bai udal funtzionarei legea onartu zenetik, omenaldi eta beraien karguetan birjarri edo arazketa prozesu hori pairatu zutenak berriz errekonozimendu hori egingo diegunak, beraz nik uste dut, Hondarribian behintzat bide honetik goazela memoriari dagokionez, eta bestetik aipamen txiki bat, historian adituak edo kuriositate edo bitxikeria, edo norbaitek zaletasuna baldin badu, konturatuko zen zinegotzien artean izen bat falta zela. Francisco Sagarzazu da bere izena. Eta bera kuriosoki, etzen arazketa prozesu horreten parte izan ere, segurazki estatuan bakarra izango da, bai Primo de Riveraren diktaduran, Bigarren Errepublikan eta Francoren diktaduran zehar, kargu politikoa izan zuena, eta nik uste dut gaur egun guztiok badakigula zeintzuk ziren bere zaletasunak eta bere ideia politikoak, eta nik uste dut, kasu honetan gaurkoan, bestaldean edo biktima izan ziren hoiei omentzeko eguna eta aukera baliatu behar dela, bestek bereien errekonozimendu eta ohore guzti horiek diktadura garaian izan zuten nenean. Beraz, aurretik aipatu bezala, alderdi guztien izenan erregistratugu, beraz, printzipioz guk ere, honi aldeko bozka emango digu. Eskerrik asko.
Eskerrik asko Aitzol, irakurketa partekatuaz aparte ulertzen dut udaltaldearen balorazioa zela, gainerako udaltaldeek baloraziorik egiteko nahia baldin badute ere hitza zabalduko dugu. Bakarrikan aipamen batez ere gehitzeko pixkat Aitzolek esan duna, bihar prentzaurreko bat ingo dugu, xehetasun guztiak bertan izango ditugu, eta beraz web horrien izango dituzue. Eta gonbite egiten dizue denekeri, ekintza honetan parte izatean ustez urratza bat da, aipatu den modua mozio honetan, eta denon artean lortutako badostasun hau txalotzeko da, eta egin den lanarekengatik baita ere. Josu, zure da hitza? Bai. Bueno, yo creo que por nuestra parte, a ver, gure aldetikan balorazioa izan behar du positiboa. Positiboa alde guztietatik. Badu bere garrantzia, eta guretzako garrantzitsua da. Orain dela urte terdi izan gendu mozio batzuk, eta haren ondoren gero den artean jarri gendu ados, eta guretzako oso garrantzitsua da iristea momentu honeta, ez da? Badirudi gure tartean izan digula, eta baitu emozioa ematen dira, ez da? Omen dago, tarte horietan dago persona bat, guk, ni ondarra etorri nintzanean ez duen ezagutzen. Eta 2007 etorri nintzanean, esan nuen, hemen ikusi behar dugu ze izan geran, alderdi sozialistakoak, eta horren inguruan ikusi gendun, bazala persona bat, figura bat, Ramon Pérez Pérez. Zuten inork ezagutzen, ogitxik ezagutzen zuten. Batzuk ezagutzen zuten. Eta orduan horreri ari ematen, kontuatu ginen, poliki-poliki, lehenbiziko liburua, eta gero bigarrena eta hirugarrena, eta azkenean, nik uste dut oso garrantzitsu da guretzako, alderdi sozialistantzako, eta beste entzako ere bai, persona hori rekonizatzea bere momentuan gobernuak eman zilena, alkate izatzea exilioan. Eta nik uste dut eskartzekoa da, alderdi guztiaren borondatea izan dela hortan, eta hori eskartzekoa da. Eta nik uste dut, horrek emozio bat ematen du, eta guretzako oso garrantzitsua da, personak, gero baita ere, beste baita ere, gero kanaura berare bai, eta gero floro, eta gero zenbait zinegotzi. Baina, guretzako importantea da, eta eskartzekoa da alderdi guztiaren lan izan den asunto honetan, eta herritarren jasotzea baita ere. Eskerrik asko. Bai, Bilduren izenean garoa. Bai, gure aldetik ere eskertzak dira, nahipatuz lehenik eta behin, gaur honera iritsi dela herritar batzuen lan nekaezinari esker eta historialari hoiei esker, tartean, baditugu gaur hemen gurekin pare bat. Beraz, guztioi ere eskerrik asko, bestela gu ez ginen ados jarriko. Hori horrela nik uste dut ere badela, eta lanak eskertu, lanak erraztu dizkiguzuela, akaso horregaitikan ere bagara Euskal Herrian lehenengo udala olako errekonozimendu bat egiten duguna, eta horren garrantzia, ez da? Herrigintzatik, herritar ezberdinak ikuspegi ezberdinetik, pasatako ordu guztiak zerrenda hau osatzeko, zuen arteko eztabaidak nor egon behartzun, norrez, nor hasieran bai, norrez, horrek suposatu duen lanketa guzti horrengatik, eta gero aipatu gauza bat, eta da, 88 urte egin behar dugula atzera. Eta nire holakotan gogoratu arazten dit gaztetan, esaten historia zertako ikasi behar dugun, eta irakasleak esaten zigula, akats berdinak ez errepikatzeko. Hemen 88 urteko historia bat dago, Aitzolek aipatu duen bezala, batzuen memoriari auspotu zaio gehiago, beste batzuena 88 urte behar izan da, eta ni uste dut garrantzitsua dela alderdi horretatik gaur egiten ari garena, eta seguru nago honek ere ekarriko dula lanketa gehiago zabaltzea gure inguruko herrietan ere,
Eta eskerrik asko, ze bizikidetza batzordean baditugu gure gora berak, baina gauzak ere lortzen direnean eta adostasuna iristen denean, ematen jote zentzu gehiago hemen egiten dugun horreri. Orduan, eskerrik asko ere alderdi hortatik handenak ere. Bai, ongi baderitzo zue, bozkatzera pasako gara. Zazpigarren puntuan, Ahotsanitz EAJ PSE, zazpigarren puntua, Ahotsanitz EAJ PSE eta EH Bilduren izenean aurkeztutako Hondarribiko alkate zinegotzi eta udal funtzionarioak haien karguetan birjartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez onartuta. Pasako gara orain 8. puntura, gobernu organoen kontrolei dagokiona da, eta 2024ko 1857 zenbakitik 2556 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematearen inguruan ez dakit galderarik badagoen. Eta 9. puntura pasako gara beraz, erreguta galderei dagokionean, ez dakit norbaitek erregistratuta ez dago galderarik, baina bai adierazi zait galderak egiteko asmoa badagoela. Gonzalo? Ni esker Igor, bosea maile bila aipatu genuen moduan, galdera batzuk ekarri ditugu, eta albadan erantzun, eta bestela beste baterako. Bi jaietako galdera dire, bestea mugikortasun azterakoa eta bestea parke teknologikotakoak. Hola deditzotea. La tamborrada en la Arma Plaza. Queremos dejar atrás los difíciles momentos que hemos vivido durante las últimas fiestas. Pero para seguir adelante y empezar a trabajar en un mejor escenario para el próximo año, creemos que será importante aclarar y saber qué ocurrió en la Plaza de Armas antes de la llegada de la corporación. Sabemos que a la tamborrada no se le permitió entrar en la plaza, tal y como habían hecho durante años hasta ahora. Y no está claro aún quién dio la orden. Teniendo en cuenta que los días anteriores se nos había dicho que nadie iba a cambiar en ese escenario y en ese momento, nos gustaría saber qué pasó para que se dieran órdenes contradictorias a lo que se había acordado. Si este año la tamborrada no iba a tener permiso para estar ahí, ¿por qué no se comunicó previamente? Si en este momento todavía no se sabe, es lo que ocurrió. Nos parece importante que se aclare y se comunique para poder recuperar la confianza perdida. Irailaren 7an, AOSek baimena zeukan paradorearen aurrean elkartzeko beste urteetan gertatu izan oiden bezala. Eta bai jakinarazten dut, ez alkatetza honetatik eta alkate izateak baita ere udaltzain buru zagitzan egotera eramaten hauela, alkatetza honetatik ez da kontrako agindurik eman AOSeko inor egon ez zitekenik. Jakin badakit, eguna bera ere oso gogorra izan zelako, egunean bertan elkartu nintzen udaltzainburuekin hemen udaletxean, eta udaltzainburuei galdetu nien ia zerbait zertzen gertatu zena, ze momentu horretan ez genekien zertzen gertatu zena, baimena bazutela han egoteko, eta ia norbaitek kontrakorik esan zuen, eta udaltzaingo buruzagitzatik ere jakinarazi zitzaidan etzegola kontrako irizpenik AOSeko kideak Arma plazan, paradorearen fatxadaren aurrean egoteko. Gu ez da egon kontrako agindurik, hori oso garbi uzten dut, ez da egon kontrako agindurik udaletxe honen aldetik tanborra da ezin egoteko beste urteetan bezala.
Badago udaltzaingoaren txosten bat ere zentzu berean, nola ez, baina esan beharra daukat ere ikerketarekin jarraitzen dela, oraindikan insistitzen delako, udaletik ez dela baimen hori eman, edo ez dela onartu norbait egotea, eta argi eta garbi esango dut, dekretu bat badagoela hor egon zitezkela AOSeko kideak, eta dekretu hori indarrean egontzela bere iraunaldia izan duen epe guztian. Ez da inolako kontrako agindurik egon udalaren aldetik. Eskerrik asko. Bai. Eskerrik asko. Comportamiento de la corporación. Sin duda, el momento de tensión generado en la Plaza de Armas que nos tocó sufrir fue duro para todos nosotros, sin duda. Un acto solemne en el que la corporación baila el aurresku en honor a la ciudadanía. Es un momento emotivo y solemne. El clima generado en la plaza generó, en nuestra opinión, el comportamiento poco adecuado y en algún caso irrespetuoso de miembros de esta corporación hacia compañeros de corporación, tanto en la misma Plaza de Armas como en el Ayuntamiento, tras bajar la calle Mayor. Gestos como levantar el puño en señal de victoria, como si estuviésemos en una batalla de fuerza, no hicieron más que aumentar la tensión en ese momento. Si solicitamos a la ciudadanía un comportamiento respetuoso y cívico, creemos que somos nosotros los que debemos empezar dando este ejemplo. Hori da. Ez dakitzen galdera edo erregua ez dut. Bueno, galdera eta erregua. Bueno, nik esan beharra daukadana zentzu honetan da, iraiak 7an gertaturikoa, zuk esan duzun bezala, akto solemne edo esan duzun bezala, eta bai iruditzen zait alde batetik, bai korporaziokideak guztiak erasotuak izan ginela momentu horretan, guztiontzat izan zela oso gogorra, eta ez korporazioak ez duela horrelako erantzunik merezi, ez dela bidezkoa, eta ez da aurreskuaren bera dantzatzeak duen solemnitateak ez duela merezi horrelako erantzun bat jasatea. Eta gero korporaziokideen jarrera ona edo desegokia izan den hori bakoitzaren gaia da, ez dakit erasotua izan den korporaziokideen aldetik batak besteari edo ez, baino zalantzari gabe horrek sortu zuela korporaziokide guztion artean tentsiogune handi bat, eta ez dakit desegokiera izan daiteken edo ez, baino ez dagona zalantzarik da tentsio giro horrek eragin ahal izan zuela guztiak egotea oso tentsionatuta. Baina, berriro errepikatuko dut, erasoa jasan genuenok korporaziokideak izan ginela eta aurreskua bera izan zela, eta iruditzen zaide dela guztiok, hemen gauden guztiok, gaitzetsi beharko genukeela horrelako eraso bat egitea udal ordezkarioi. Hori da nire iritzia, eta ez dut uste galdera edo erregua zenik, baizik hausnarketa zenez, nik ere nire hausnarketa partekatzen dut. Vale, y es que rigor. Semana de la movilidad. No nos ha parecido adecuado que se vayan reduciendo y eliminando tantas paradas en la línea E25 y E27 durante la mañana del domingo 22 de septiembre, debido al corte de la carretera de Mendelo. No es coherente con la Semana de Movilidad Sostenible tomar decisiones que afecten tan negativamente al transporte público. Solicitamos al equipo de Gobierno que para otras ocasiones tenga en cuenta este hecho y coordine y acuerde con otras instituciones el servicio público sin perjudicar a las personas usuarias. Es probable que el corte de la calle Mendelo al tráfico, como una acción de dentro de una campaña de comunicación, haya generado más tráfico de vehículos privados. Totalmente contradictoria e incoherente con los objetivos de la Semana de la Movilidad. Bai, egia da, bagenekin, Mendelu kalea mozteak ekialde buseko zerbitzuan eragingo zuela, hasieratik bagenekin.
eta zerbitzua kudeatzen zuen pertsonarekin ibili ginen lanketan, eta ikusi genuen okerrez banago, orain memorizari naiz, baina okerrez banago orduan autobus bat galtzen zela. Baloratu genuen, ea ze izan zitekeen egokiago, maiztasuna mantendu, baina errekorridoan edo ibilbidean moldaketaren bat egin. Baina baloratu genuen igande goiza izanik, eta printzipioz gure bizitzen martxa beste bat denez, asumitu zitekeen galera bat zela. Oraindik ez dugu balorazio bilera egin, udaltzaingoarekin ere elkartu behar gera ikusteko, ea trafiko mozketa horrek sortu duen gidariren batengan haserre nabarmenen bat, edo printzipioz ez dugu jaso momentuan bertan, beraz ulertzen dut ez dela eserlarria egon, baina bai, bagenekien, baloratu genuen, eta hala ere iruditu zitzaigun egingarria zela. Oneri lotuta, beste baterako agian batzorde batean aipatu programazioa, prentsatikan enteratu baino lehen. Gustatuko litzaiguke batez ere, kasu honetan, aipatzeko batez ere. Bai, aipatu nuen, batzorde batean aipatu nuen, bai egia izan zen, zitzaidala niri ere egokia iruditu, prentsaurrekoa aurreko goizan egin nuela, eta hurrengo gunean batzordean adierazi nuela, zein izango zen programazioa, aipatu nuen ere zergatik egin nuen horrela, baina, aipatu nuela batzorde. Eta azkenako galdera, parke teknologikoak. Los últimos días hemos escuchado al consejero de Industria, Mikel Jauregui, hablar sobre el futuro de los parques tecnológicos de Euskadi y concretamente el de Hondarribia, que se darán los nuevos primeros pasos. El desarrollo del campo tecnológico de Zubieta es una gran noticia para Hondarribia, pero depende de la tramitación del plan general. Nos gustaría saber si el equipo de gobierno ha seguido manteniendo reuniones para avanzar con este proyecto y saber cuál es la situación actual. Bai, mira, posten naiz biziki galdera hau egiteaz, izan ere astelenean, eduki genuen bilera parke teknologikoko gerentea eta bere lantaldearekin. Bilera horretan berreztu da, bai beraien aldetik, bai gure aldetik proiektuarekiko daukagun konpromesua, eta zuk esan duzun bezala, beste maila batzutako ordezkariek ere horrela adierazi dute. Gainera, bilera horretan hitz egin genuen, talde politiko guztiei dagoeneko adierazi dizuegun nolabaiteko begirada berria, parke teknologikoari eman nahi dioguna, izan ere, Zubietako lursail nagusiena Foru Aldundiarena da, eta gainera Foru Lurfuntsa izendatua dago, eta horrek esan nahi du, lur hori okupatzen baldin bada nolabait konpentsatu egin behar dela. Ikusita ere, plan orokorrak aurreikusten ditun garapen berri gehienek, lur emankorrenak kontsumituko dituela, iruditzen zitzaigun parke teknologikoak nolabait jaso behar zuela lehenengo sektorearekiko kezka edo eremua eman behar ziola. Beraz, Oreka Berdeko Foru Diputatuarekin kontaktuan jarri ginen, izan ere, beraiek badute proiektu bat, Hobegunea izena duena, eta labur esateko, esango dut, Hobegunea dela, sukaldaritzan Kulinari Center bat izan daiteken ideia bat, ez? Nolabait lehenengo sektorerako erreferentzizko zentru bat, berrikuntzarako, inovaziorako eta garapenerako bideratuko dena. Foru diputatuak, Xabier Arrutik kasu honetan, begionez ikusi zuen hemen edukitzea zentru horrentarako eremu bat, izan ere hasiera batean zentru bakarra aurreikusten zuten, baina konturatu dira hobe dela lurraldean zehar zentru gehiago edukitzea eta oso egokia iruditu zitzaien. Eta asteleheneko bileran hauxe bera trasladatu genien parkeko gerente eta bere taldeari, eta beraiek ere oso begionez ikusten dute, izan ere beraien marka posizionamendurako, izan daiteke ere bai, nolabait berezitasun bat, eta nolabaiteko core competence edo plus bat. Beraz, hori oso tono honean goaz, eta aurrera, bai.
Mi esker, listo. Beste norbaitek, Josu? Bueno, nire aldetikan oso bi galdera laburra dira. Bat, nik uste dut ja aipatu nun bere momentuan da bigarren aldiz galdetzen dutela pleno batean. Eta dago gaur Mendelu 29, farmazia inguruan, dago terreno bat, bere garaian garbitzeko irikizan hori, gero kasu bat, horko persona horrek sartu zituen autobus bat, gero kotxe bat, gero ez dakit zer, eta hor daude, bere momentuan pibota jarri zitzaion, sartzeko gehiago, baina gau, ez dakit gehiago. Horren inguruan zerbait gehiago aurreatu dan, momentu honetan nola dago, badakit informea, municipalen informe bat dagoela, eta zenbait informe, baino, ez dakit nik mutur situazioan nola dagoen momentu honetan, ze egoeran dagoen. Eta orduan jakinen nukea ber nola dagoen. Bueno, ya está. Bai, egia da galdera hau ere lehendik egina zenuela, eta gaur egungo egoera izan da, hor zeuden ibilgailu horiek izendatu direla residu urbano bezala, eta hori izendatzeko zuk diozun udaltzaingoaren nolabaiteko inventario batean oinarritu ziren. Gertatu dena da, errekeritu zaio hori ustutzeko, eta prozedura horretan hasiak ginela, behin pivotean jarrita, konturatu gara, zerrendan zegoena baino ibilgailu gehiago daudela. Honen erantzunari, esan diezadukedan gauza bakarra da, inork ez digula pivotea irekitzeko eskatu, beraz, ez dakigu oso ondo, nola iritsi diren beste bi ibilgailu gehiago lurrere morretara, eta esan nahi dudana honekin da, berriz ere, inventario hori berritu behar da, berregin residu urbano horren izendapena eta horrera egin. Badakizu Paco Sarraras? Bueno, a ver, bigarrengo galdera da, a ver, ez da te coge igual un poco desprevenido, caso polideportivo ingurua da, ez da erantzuna. A ver, bere garaian, polideportivoko, es decir, hubo en lo que es, hubo unas reclamaciones por parte de unos colectivos sobre el tema de unos precios del tema del verano, e incluso yo creo que algunas asociaciones hicieron por escrito una solicitud diciendo que argumentando o solicitando cuáles eran las razones de las subidas de las tarifas. Y me refiero a las del verano. Y últimamente, por lo que sea, me han dicho que, bueno, que en todo caso también, para lo que es los servicios de invierno, también se está planteando una subida de tarifas en algunos casos. A ver, yo entiendo que estamos en una situación de stand-by en el sentido de que Hondarribia se está liquidando, está el tema del ayuntamiento, el día de mañana van a formar parte de las tasas. En esa situación de impasse, bueno, de alguna forma, en algún momento se tiene idea por parte del equipo de gobierno o del ayuntamiento de informarnos, en este caso de informarnos, es decir, qué es lo que se va a subir, qué precios, por qué, cómo, si hay alguna idea de hacer eso. Bai, arratsaldeon. Gai honekin arrazoia daukazu, erregistroz sartu direla hainbat kexa eta sinadura bilketa igoeren aurka. Lehenik eta behin argitu nahi dut gai hau ez dela udaletik kudeatzen ari momentuz, Hondarribia lantzen likidatu gabe dagoelako momentuz. Eta hori gauzatu behar da. Baina, bueno, egoera argitzearren lehenik eta behin esan kiroldegiko prezioak orokorrean ez direla igo, bai? Zuk esaten duzun bezala, udako kanpainan erabaki zen zenbait aktibitate izegokien prezioa igotzea, aztertuta ekonomikoki jasangarriak izan behar zirela,
ordura arte ordaintzen ziren prezioak oso txikiak zirela eta ez zietela aurre egiten oinarrizko gastuei, baina beti ere aktibitateaz ari gara, bai? Orduan, hori Hondarribia Lantzenek ospatu zuen batzorde batean aho batez onartu zen, irizpide hori mantentzea eta horren baitan aktibitate konkretu batzuen igoera onartzea, eta neguko kanpainan irizpide berdinarekin eta aktibitate konkretu batzuetan ere igoera gauzatu da. Oinarrizko gastuei aurre egiteko helburuarekin. Orduan, momentuz, irizpide hori mantentzen da, nahi baizu adibide bat jarriko dizut, horreri buruzko kexa konkretua jaso dugulako. Mantenu gimnasia 3 ordu astean ematen dena, iaz arte 16 euro 3 hilabetero ordaintzen zen. Hau da, 5,53 hilabetean eta 0,44 euro orduro. Hori zen ordaintzen zena eta egoera hori ezen jasangarria. Orain planteatu den prezioa, hau guztia abonatua den pertsona batentzat. 34 euro, 80 zentimo 3 hilabetean ordaintzea, hau da, 11 euro 63 hilabetean eta ordua 0,86 euro izatea ordua. Uste dugu, arazo hau datorrela aurretik, 2015 urtetik, kiroldegiko prezioak ez dira eguneratu, ez dira igoerak gauzatu, eta ez da kudeatzailearen aldetik igoera prezio bat planteatu edo planteatu denean ez da onartua izan Hondarribia Lantzeneko batzarretan. Beraz, printzipioz, keja ezberdinak egon dira, batzuekin harremanetan jarri gera eta azalpenak eman dizkiegu, eta irizpidea mantenduko da araudi fiskalean prezio berriak txertatzen ez diren bitartean, eta hori da azaldu nahiko genukeena. Eskerrik asko. Bueno, galdera, ezakit etxobildunen aldetik, galdera eta erreguak erantzun da, berez ohiko udalbatzari amaiera emango diogu, eskerrik asko etortzeagatik eta streaming bitartez jarraitu dutenei, eskerrik asko teknikariei ere, eta formalki batzarra bukatzen dugu, baina lehen aipatu dudan bezala hitza eskatu denez,